klausula debekatuko dituzte maileguetan bezeroa babesteko. Se va a limitar los intereses de Atzerapenaren demora. interes handiak, Segunda besteak, cláusula que ya va a desaparecer. Serán necesarios 3 impagos. 3 hilabetezko eta ordaindu gabe utzi arte ezingo du hasi bankuak etxegabetzea. Autokritikarik baterez, Europako epaitegiaren zigorraren ondoren, hain zuzen gobernu honek hilabeteak daramatzanean etxe jabetzeen kontrako bere lege aldaketa proiektuan. Gaur ere argitu du ez dela urrunago joango. Orain arteko ondorioak zer? Galdegin da? Si las cláusulas son abusivas, son nulas. Gehiago ez daude. Y la nulidad de pleno derecho es que no pueden formar parte de un contrato. Eta iragana batzutan epaileek zuzendu izan dutela. Muchas cláusulas que ya han sido depuradas por abusivas, por sentencias de los tribunales. Ez du aipatu kalte ordain biderik urte hauetan Europak debekaturiko prozedura Espainian indarrean egoteagatik. Eta ez du aipatu hipotekak kaltetu dituenen plataforma.